Talde bat aukeratzeko orduan ez du zalantzarik eduki, eta Itoiz talde aukeratuet. Netzako Euskal Herriko pop talde horrena izan da. Eta txikitatik, gaztetatik entzun dut, aitak jartzezunen kaseteak kotxean eta beti flipatzen dut. Soinuarekin gaur egun jartzen dut diskoak, entzuteut kaskoetan eta flipatzen dut beti deskubritzen dut zerbait berria. Eta netzako den, bizitzako taldea da, zalantzarik gabe. Disko bat aukeratzeko orduan, egia da, zalantzazko ditunea disko vintage bat aukeratu, hola mitiko bat, baina aukeratu dut azken aldean asko markatu iten disko bat, eta aukeratu Sindrome 81 bat taldearen Prison Imaginaire, ez dakit ondo pronunziatuta dagoen frantsesez, baina espetxe imaginarioak da tituloa, eta iruditzen zait diskazu bat, goitik bera abesti guztik oso onak, eta punka eta post-punkaren arteko nasketa perfektu bat iruditzen zait. Kantu bat aukeratzeko orduan ere jarraitu eta antzeko dinamika, aukeratu dezaken igualito izen abesti bat, edo asko markatu iten abesti bat, baina baita ere ez dakit. Aukeratu dut Thatchersen nik nahi dudan abestian, iruditzen zait beraien disko berriko hit bat, temazo bat, eta lortzen bazu The Jam taldea bezala sonatzea, zertarako nahi duzu gehiago, ez? Letra bat aukeratzerako orduan ere aukeratu dut Marmolen azken diskako Declaración Total de Guerraren letra bat, Juntos abestiarena, eta honek dio: regalaste color a mi piel de cristal, me diste perspectiva y me enseñaste a confiar, matamos con placer al dios de la ansiedad, juntos hasta el final. Musikari bat aukeratzerako orduan aukeratu dut Iker, Zikin taldeko gitarrista, aparte laguna dela eta asko miresten duela, bere estilo asko gustatzen zait, ze ustet punkan beste toke bat ematen diola, nabaritzen zaio beste rollo batzuk erantzute ditula, hardcoregoak edo, 80garrengo zantzuak edo aurkitzen dizkiot, eta zuzenekoetan me encanta berar ikustea eta nola transmititzen duen, eta Ikerrekin gehatzen naiz. Formatoa, lehen gaztean nintzen den kasetea asko, kotxean aitarekin, eta gaur egun streaminga gehien eta viniloa. Baina, egunerokotasunen, badakizu, plataformak, bai Bandcamp, Spotify eta aukera altzea ditugu, eta gero viniloak gehien bat. Aukeratu dut Pariseko La Internacional sala, iruditu zitzaiten flipantea eta ustet joeten leku guapoena, subterraneo moduko baten da, Parisen erdialdean, ez duzuna espero Parisen erdin horrelako toki bat aurkitzea, eta oso iluna da, eta goratzeit ez dakite, 80garren hamarkadeko dokumentalak eta ikuste ituzunen, kontzertu horiek nola oso ilunak ziren eta bakarrik eszenatokia ikustean, uste horrelako zerbait emulatzen dula, eta soinua oso ona da. Bakarrik ikustezu iluntasuna eta buruak nola mugitzen dian, oso guapo da. Aukeratu dut toki eder bat netzako beti espeziala izango dana dela Txoritokieta. Iruditzen zait hor sortzen den atmosfera eta tokia bakarra dela, eta errepikatu beharko banu bolo bat behin eta berriro Txoritokieta aukeratuko nuen. Hore oso zairo iru zait, ze alde batetik oso memoria txarra dakat, eta oso reset fuerte egiten dut kontzertutan, naiz eta momentu hortan atera eta esan, ze bolo ona. Baina bat aukeratu beharko banu, aukeratuko nun Cock Sparrer, Madrilen ikusi nun behin, eta esan dut, me kauen dio. Hau izan da ikaragarria, kasi dardarkatean nintzen kontzertu hartatik, eta esan dut, holako bat ez dut biziko. Gogoan daukate erositako lehen diska, izan zen El Canto del Loco Zapatillas diskoa, eta gaur egun iruditzen zait disko nahiko dezentea dela, eta naiz damutzen, diskazoa, El Canto del Loco. Erosioan azken diskoa Katarsi taldea izan da, Keparen proiektu pertsonala da, eta punka eta sintetizadoren nasketa perfektoa da, punkientzat dantzagarria, beraz asko gomendatzen dudan diska.